Behin nabigatzailea deskargatu eta gero, berehala joan behar du secondlife.comera eta hortxe topatuko dugu erregistroa. Hemen daukazue, apuntaturik, sign up da erregistratzeko aukera ematen duen menua eta horra sartuta topatuko dugu hauxe, web orrialde, hemen daukagun web orrialdea. Ezkerrekoa, sign in, kontuz, ze hori da, behin erregistratu eta gero, daukazuen aukera hain zuzen ja sartu ahal izateko, beraz, saioa hasteko. Hortaz, sign in, saioak egiteko da, eta sign up da orain interesatzen zaiguna. Join. Hortaz, hasteko, erregistratzen hasteko, join now egiten dugu, klik, eta hemen ja esaten digu avatarea hautatzeko. Avatarea hautatzeko, hautatzen dugu avatare bat, gizonezkoa, izan ezkero gizonezkoa edo nahi duguna. Orain, erabiltzaile izena jarriko dugu eta horregatik komeni da bueno, laburra jarriko dugu kasu honetan, ikusiko dugu ea libre dagoen, konektatu egiten da datu basearekin eta berehala esango digu bueno, ba, kasu honetan palaz ezin du erabili, biztan da eta jarriko dugu beste bat eta da palez ikusiko dugu hori ere hartuta dago makpalez jarriko dugu ez dut uste hau hartuta egongo denik libre baldin badago berehala ikusiko dugu, jakingo dugu eta aukera izango da avataria geroago aldatu daiteke, Hortaz, ja badaukagu avataria lehenbiziko pausoan aukeratuta, orain begiratzen ari da datu basean ia makpalaz hartuta dagoen. Esaten digu libre dagoela. Beraz, orain emaila sartzeko esaten digu edo bestela Facebooken bidez konektatu. Kasu honetan e-maila jarriko dugu. Eta behin idatzi eta gero esaten digu ba gure datuak ipintzeko eta pasahitza, pasahitza ere bai jakina. Pasahitza da jarriko dugu bat ez ahazteko modukoa eta seguritateko zera, jakina falta zaigu urtea jartzea eta orain bai ja badaukagu sortuta, dagoeneko badaukagu sortuta kontua. Orain esaten digu zehazki ze kontu nahi dugun, premium kontua izan daiteke edo kasu honetan doanikoa. Doanikoarekin gure avataria izango dugu eta Second Life-en zehar mundu guzietan, Second Life barruan daude metabertsoa guzietan zehar ibilial izango gara. Horrekin nahikoa izan daiteke. Etxetxoa nahi izan ezkero edo edukitzeko premium izan behar gara eta
zehazki momentu honetan 6 euro edo 6 dolar kobratzen dute hilero. Beraz, hautatzen dugu noaneko zera eta badago, ja, aktibatuta dago, orain aukera ematen digu download egiteko, deskarga egiteko, baina baldin badaukagu, ba ez da beharrezkoa. Hemen abisua, save, eta ba, fitxero hori gordeta, ja, ba gaude erregistratuta Second Life-en sartu ahal izateko. Hauze izan da dana, erregistratzeko prozesuaz, hain zuzen ere. Eskerrik asko.